Buktegiko irakurketak. Patxo-telleriaren tabernaria. Instrukzioak botatzeko ondo bat kaina. Patxo-telleriak eta Mikel Martinezek irakurrita. Tabernaria. Instrukzioak botatzeko ondo bat kaina. Ikusleak taberna batean daude, barraren gainean lore sorta bat eta zerbeza kopa bat utzik. Horman dagoen erlojuak denbora atzetik aurrera neurtzen du. Argia egiten denean, tabernaria sartzen da kaletik tabernara, 8:00. Eta 3. agur. Bezero zoragarriak izan zarete. Gogoan izango zaituzte, beti. Agur, betirako. 2. espero dudala sikeran hemendik kaina bat ondo botatzen ikasita aterako zaretela. 1. gaizki esanak barkatu. Eta ondo esanak baldin eta egon badira gogoan hartu. Baina joan baino lehen gauza pare bat esan nahi dut. 3, hobeto esan da. 8:09 minutu. Publiko arteko emakume bati begira. Beno, ondo pentsatuta enago damututa, Andrea. Ez da lotxatuta ere. Denboran atzera egiterik banu, berriro gauza bera egingo nuke. Une honetan ez daukat ezer galtzerik. Eta ezer galtzerik ez izateak sekulako askatasuna ematen du. Horrek eman dit ausardia, eta ez alkolak. Ez dakit ezer zutaz, ez da bakarrik alan norbaitekin bizitzaren. Molestatu bazaitut, ahaztu gertatutakoa, edo gogoratzekotan, gogoratu zaitez bakarrik urte guzti hauetan gosaria prestatu dizun profesional isilaz. Baina menturaz, nire hitzak ez baditu haizeak eraman, badakizu non nagoen. Nahi duzunean eta nahi duzunerako. 8:08 minutu. Baina zer esan dut? Zer egin dut? Enaiz ni izan. Alkola izan da. Kaina bat, besterik ez, baina kalte egiten dit. Kalte. Barkatu, Andrea. Hau lotxa. Eta zuek ere barkatu espektakulo lamentagarri honegatik. 8:26 minutu loreak hartu eta emakumearen aurrean belauniko. Nere bihotzeko Anderea. Prestatu dizkizudan 2345 gozariek hau esateko konfiantza ematen didate. Ole zure begiek, ole zure gerria, ole eta ole guapa eta guapa. Maite zaitut ate horretatik agertu zinen lehenengunetik, orain 10 urte. Ez dugu sekula hitz egin, zure izena ere ez dakit, baina maite zaitut, morena. Eta agian zuk ere ni, izan ere plaza honetan taberna asko daude, kafe honarekin eta tabernari gazteagoekin, eta hala ere zuk beti etorri zara ona. 2345 aldiz, hori maitasuna ez bada zer da. Maitasuna niganako edo nire croissant tostatuen ganako, baina maitasuna behin, guazen hemendik urrutira, biok elkarrekin. Croissantak tostatu nahi dizkizut osasunean eta gaixoaldian, eriotzak banandu arte. Loreak eskaintzen dizkio emakumeari. 8:24 minutu. Loreak ikusi eta zorakeria bat egitea bururatzen zait. Baina ez, kendu hori burutik, kendu. Hartu dudan kaina hori da. Esan dizuet, kontrola galtzen dut edan da gero. Kontua da, zoragarria litekela ausartzea. Gure artean dagoen batek sekulako susto hartuko luke. Ez dut uste grazia handirik egingo zionik. Edo agian bai, agian sekulako posa emango nioke, agian esango lidake, bazen garaia motel 10 urte daramat itxoiten. 8:22 minutu. Lora puta horiek, muturra behar da, gero,
lora puta hauek erregalatzeko. Nor uste dute naizela, nor uste dute naizela. Eta nik, ergelonek, mila esker, Andrea, esan diot. Mila esker, buani. Buruan eukana esan behar nion. Eta hone hartan gauza asko nuen buruan. Esate baterako, burbuila turistikoak estanda egingo aldizuen muturrean. Hori esan behar nion. Eta segituan loreak zakarrontzira bota. 8:20 minutu. Nor dago turisten kontra? Ni ez? Zer du txarrik turismoak? Zer du txarrik turismo sistema honek? Dirua dakar, lanpostuak sortzen ditu. Ados, turismoaren irabaziak esku gutxitara doaz. Baina horretaz aparte, zer du txarrik turismo sistema honek? Bai, lanpostu prekarioak sortzen ditu. Baina irabaziak esku gutxitara doazela eta lan prekarioa sortzen duela kenduta, zer du txarrik turismo sistema honek? Arrazoi, bertoko biztanleei etxe bizitzen prezioa garestitzen zaie eta oinarrizko zerbitzuak urritu. Baina irabaziak esku gutxitara doazela, lan prekarioa sortzen duela eta bertokoentzat bizimodua garestitzen dela kenduta, zer du txarrik turismo sistema honek? Beno, bai, inguru giroaren inpaktua, bai. Baina irabaziak esku gutxitara doazela, lan prekarioa sortzen duela, bertokoentzat bizimodua garestitzen dela eta inguru giroa kaltetzen dela kenduta, zer du txarrik turismo sistema honek? Egia. Turismo masiboak dena berdintzeko joera du. Hiriek euren nortasuna galtzen dute, idiosinkrasia. Baina irabaziak esku gutxitara doazela, lan prekarioa sortzen duela, bertokoentzat bizimodua garestitzen dela, inguru giroa kaltetzen dela eta idiosinkrasia galtzen dela kenduta, zer du txarrik turismo sistema honek? Baita. Turismoa baldin bada, herri baten industria bakarra, morroien gizarte bat sortzen duzu. Zerbitzarien gizarte bat. Garapenerako beharrezkoa den I+D horretatik guztiz urrun, baina irabaziak esku gutxitara doazela. Lan prekarioa sortzen duela, bertokoentzat bizimodua garestitzen dela, inguru giroa kaltetzen dela, idiosinkrasia galtzen dela eta zerbitzarien gizarte bat sortzen dela kenduta, zer du txarrik turismo sistema honek? Ezer ez! Dirua dakar! Eta dirua dena omen da bizitza puta honetan. Beraz, turismo sistema puta honek dena du ona eta kitxo. 8:17 minutu. Beno, kitxo. Hau izan da, kaina bat ondo botatzeaz esan behar nuen guztia. Hemen dago. Hemen zegoen, edan baino lehenago. Kristalean ikusten diren aparrezko zirkulo konzentrikoek adierazten dute kaina ondo botata zegoela. Ez duzu genio bat izan behar hau egiteko, gauza bakarra behar duzu, denbora hartzea. Baina denbora hartzea dirudienez antiekonomikoa da. Kaina ahalik eta azkarren bota behar da, bezeroak azkarreran eta hurrengo bezerori tokia egiteko. Tokia behar da, turista asko etorriko direlako. Eta ondo dago, turistak etortzea. 8:15 minutu. Nuke nire kuitaz hitz egin beharko. Tabernaria entzuteko dago, ez entzuna izateko. Hitz egin izan banu inoiz. Inoiz nire barrua askatu izan banio bezeroren bati. Akaso gaur, nire ohea berotuko lukeen emakume baten gorputza senti nezake. Baina tira, ez zaituztet gogaituko nire bizitza pribatuarekin. Gainera, ez da interesgarria. 4 horma hauen artean, 20 urte eman ditut, alperrik aldu ditut. Naiz zoriontsua izan. Baina hori ez da txarrena. Txarrena da zoriona ez dudala faltan bota izan. 8:13 minutu. Zerbeza edan ondoren kopa barran uzten du. Osoa benetan. Medikoa,
azarratuko zait. Alkoholak kalte egiten dit. Urteak ziren edaten genuela. Azkeneko aldiz, nagusiaren semea jaio zenean. Hain zuzen ere, orain tabernako nagusia dena jaio zenean. Bataiora gonbidatu ninduen nagusiak. Estimu handia ninduen. Tabernan 4 kamarero geunden eta ni bakarrik gonbidatu ninduen. Bataio osoa negarrez eman zuen umeak. Ezan nion bere aitari txantxaz. Hau jefe izateko jaioa da, jauna. Nintzen okertu. Nagusi zarra hil eta bera agintean jarri zenetik fakturazioa bikoiztu egin du. Eta plantilla erdian utzi. Genio bat da. Txikitan nire besoetan izan nuen. Mutil koskorra zelarik, kaina ondo botatzen erakutsi nion. Nola da esakune hori? Cría cuervos... 8:10. 6. eta azken urratsa. 2. aldiz erreposoan utzi ondoren, kopa aparrez beteko dugu goraino. Ertzak gainditu arte. Txorrota apurtxo batez irekiz. Badago. Erreparatu aparraren 3 geruzei. Goian, burbuila lodiez osaturikoak. Azpian, burbuila finagoaz, eta beherago lambro moduko bat goraka egin nahi duten burbuilatxo ez osatua. Edateko gogoa ematen dit. Baina ezin dut, 2 arrazoiengatik. 2. arrazoia, alkoholak kalte egiten didala. Lehenengo arrazoia, profesional bat naizela. Dena den, barruan sekulako korapiloa sentitzen dut eta... Ze arraio pop batik hartzea. Tabernariak kaina trago batez edaten du, 8:09 minutu. 5. urratsa. Kaina erreposoan utzi 2. aldiz. Presarik gabe. Nagusi zarrak goraipatzen zidan denbora patxada sartzeko nire doai hau. Zure ondoan denborak atzera egiten duela ematen du eta ez aurrera. Nagusi berriak, bere semeak, gauza bera pentsatzen du, baina berarentzat defektua da. Begira nola igotzen diren burbuilak. Bakoitza munduan bere tokia aurkitu nahian bezala. Batzutan basoari begira jarri eta horrelako burbila bat naizela pentsatzen dut. Neure tokia bilatzen beste milaka burbuilen artean. Nire tokia aurkitu dut nik. Lehen baiez uste nuen, hau zela, taberna hau. Hain ziur nengoen horretaz, naiz inoiz saiatu besterik topatzen. Bakarrik bizi naiz. Emakumeren bat topatu beharko zenuke, esaten zidaten. Eta topatu nuen, aspaldi. Arazoa da berak jakin ere ez dakiela. Eta ez du jakingo, da beranduegi da. Beranduegi. Ondo pentsatuta nire naiz goraka dijoazten burbuila horietako bat. Burbuila horiek azalera iritsi eta airean desagertzen dira, aske. Ni koparen kristalari pegatuta geratu diren horietako bat naiz, mugitzeko, gora egiteko, askatzeko beldurrez. Parkatu, zertan ari nintzen. 5. urratsa, kaina erreposoan utzi 2. aldiz. 8:08 minutu. 4. urratsa. Zerbeza, lehenengo aldiz erreposatu ondoren, txorrotaren azpian jarri, 2 atzamarreko distantzian, eta 45 gradutako inklinazioarekin koparen 2 eren bete arte. 8:07 minutu. 3. urratsa. Behin koparen eren bat bete ondoren erreposatzen uzten da. Baina lehenago kolpetxo bat emango diogu, burbuilak azkarrako igo daitezen. Kolpearena beste detaile bada, eta lehen esan dut detaileak importanteak direla. Kaina on eta txar baten arteko aldea, detaile txikiek erabakitzen dute. 8:06 minutu. 2. urratsa. Behin kopa freskaturik,
txorrotaren azpian jarriko dugu, 2 atzamarreko distantzian eta 50 gradutako inklinazioaz eren bat bete arte. Ondoren, erreposatzen utzi. 8:05 minutu. Lehenengo urratsa, kopa busti eta freskatu. Hau, kopa bustitzearena eta freskatzearena detaile txikia ematen du. Eta tabernari askok ez dute aintzat hartzen, baina detaileak importanteak dira. 8:04 minutu. Loreak ikusten dituzu, Hemengo betiko bezeroek segurazki erreparatu diote detaileari eta arraro somatu. Hemen ez da inoiz egoten lorerik. Gaur, bai? Nagusiaren Andreak oparitu dizkit. Detaile bat da. Loreak oparitzen dizkidoten lehenengo aldia da. Ni neuk ere ez diot inoiz lorerik oparitu inoiz. Zait burutik pasatu ere egin. Romantizismoak romantikeria iruditzen zaizkit. Baina detaile bat da. Gutxitan azaltzen da hemendik nagusiaren Andrea, baina gaur etorri da, eta nagusiarekin hitz egin eta gero lore sorta hau oparitu dit. Eta eskerrik asko guztiagatik esan dit. Eta nik, mila esker zuri ere, Andrea, bihotzez, mila esker zuri ere erantzun diot. Eta uste dut, benetan esan diodala. Esan nahi dut, ez duela inolako beharrik detaile hori izateko, eta hala ere, eskertzekoa da. Baina tira lanera, 6 urratz hartu behar ditugu kontutan. 8:03 minutu. Gaina bat ondo botatzeko instrukzioak, beraz. Ez da, saltzeko zaila, baina ez dakit nola moldatuko naizten, apur bat urdurik nago. Arraro egiten zaitan besteko protagonismo hartzea. Aurpegi ezagun batzuk ikusten ditut, betiko bezero batzuk. Arratsaldeon, Andrea. Arraro egiten zait, arratsaldeon esatea. Normalean egunon esaten diot beti. Egunero gosaltzen datorrenean. Egunon. Ez dugu besterik esan behar. Nik badakit zer ipini behar diodan, kafea eta croissanta plantxa, eta berak badaki zenbat ordaindu behar duen, 2 euro eta 40. Zertarako gehiago esan. 8:02 minutu. Hasi baino lehen, ekitaldi xume honen zergatia azaldu nahi dizuet. Gaur nagusiarekin hitz egin dut. Bere emaztearekin etorri da tabernara, aspaldiko partez. Nire finikitoa negoziatzera etorri da. Plantilla murriztu beharra dagoela eta nire ritmoa ez omen dela egoera berrira ondo egokitzen. Niri paradogikoa iruditu zait, turismoari esker negozioa hobeto doanean plantilla murriztea. Baina nagusiak ondo azaldu dit. Eta ulertu diodala uste dut. Ezingo nizueke kontatu, baina berak ondo azaldu dit. Asko daki, ekonomiaz. Ondo hartu dut. Beste gauza asko egiteko denbora izango dut. Kontua da nire betiko bezeroi agur esan nahi dizuela eta bide batez hainbeste urtetan baturiko jakinduriaren parte bat eskeni. Joan baino lehen, haizeak eraman dezan baino lehen, nire ondarea nolabait esan da. Kaina ondo botatzen erakutsiko dizuet. 8:00. Hasi gaitezen. Instrukzioak botatzeko ondo bat kaina. Honetara hitzaldi etorriak ongi, jaun Andreak, mila esker. Teloia altzatzen da.